Auzo konpostguneak. Kaixo herrikide, auzo konposta egiten hasiko zara, ezta? Jarraian, konposta ondo egiteko konpostatze prozesuari buruzko alderdiak azalduko dizkizugu. Oso erraza da eta emankorra. Prozesua etxean hasten da, organikoaren ontzian zer hondakin sartu erabakitzean. Bertan, hondakin edo material organikoak sar daitezke. Fruta eta barazki hondarrak, haragi eta arrain hondarrak, inausketa edo landare hondar berdeak, usta hondar berdeak, zurtoinak, organiko zikinduriko paperezko maizapi zuriak, ekidin hondakin organikoen puska gogor eta handiak, zati txikitan moztu. Kontrakoan, ezin daitezke sartu konpostagarriak edo plastikozkoak diren poltsa eta kafe kapsulak, eta konpostagarriak ez diren bestelako hondakinak. Horiek eragina baitute gure konpostatze prozesuan eta handik sortzen den ongarrian. Ongarri hori 2022 urteaz geroztik herritarren artean banatzen da. Lurrari bueltatzen diogu lurretik jasotakoa. Baina itzul gaitezen prozesura. Etxekontzia betetzean, bizilekutik gertuen dagoen konpostagailuan uztu behar da hondakin organikoa. Oñatin, gaur-gaurkoz, auzo konpostgune hauek ditugu. Zubibarrin, Auzabarrin, Errekalden, San Martinen, San Lorentzon, Eltzian eta Ugarkalden. Eta auzo konpostgunera heldutakoan zer? Honako hauek topatuko dituzu. Konpostagailuak. Organikoa konpostatzeko erabiltzen diren ontzi handiak dira. Egituratzailearen kutxa. Egituratzailea pilatzeko erabiltzen den ontzia da. Ur depositua. Ura biltzen eta gordetzen duen estalkidun ontzia da. Organikoaren edukiontzia edo eskuak garbitzeko erabil dezakezu bertako ura. Aireztagailua, organikoa nahasteko erabiltzen den tresna da. Edukiontzi gris txikia. Konpostatzean sor daitekeen errefuxa botatzeko erabil dezakezun edukiontzia da. 3 urrats egin behar dituzu. 1. Bota etxetik ekarritako organikoa zabalik topatuko duzun ontzi marroian dira. 2. Nahastu aireztagailuarekin bota berri duzun organikoa eta ontzian dagoena. 3. Estali egituratzailearekin bistan geratzen diren hondakin organikoa. Erraza ez da? Eta onura ugari ditu gainera. Herritarren ingurumen kontzientzia areagotzen du. Komunitate sentimendua indartzen du. Gaika bildutako gainerako frakzioen kudeaketa hobetzen laguntzen du, kopuruari eta kalitateari dagokienez. Zabor gutxiago sortzen du. Eta herrian geratuko den ongarria sortzen du. Eta ez ahaztu, auzo konposta egiten baduzu, obaria duzu zabor bilketa tasan. Eta lehentasuna, auzo konpost sistematik sortzen den ongarria eskuratzeko. Zuk dagoeneko jarri duzu zure aletxoa. Eta auzo konpostan parte hartu gura duen inor ezagutzen baduzu, ez egin zalantzarik, esaiozu hemen gaudela, konposta egiteko aukera duela, ongi etorria izango dela, eta oso erraza dela. Auzo konposta bertakoa da, iraunkorra, komunitarioa eta kalitate honekoa. Esaiozu hori guztia bai, zeu horren guztiaren parte zarelako. Beraz, 1000 esker herrikide. 100% Oñatiko konposta. Lurretik jaso, lurrari eman.